Ibaitik itsasora, Palestina aurrera! Ibaitik itsasora! Palestina aurrera! Palestina aurrera! ibaitik itsasora, Palestina gerra bat! Genozidioa baizik! Ez da gerra bat! Genozidioa baizik! Palestina aurrera! Israel, estatu terrorista! Israel! Estatu terrorista! Israel! Estatu terrorista! Genozidioa baizik! Ez da gerra bat! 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 Genozidioa baizik! Ibaitik itsasora, Pasora! Palestina aurrera! ibaitik itsasora, Palestina aurrera! ibaitik itsasora, ibaitik itsasora, ibaitik itsasora, Palestina aurrera! ibaitik itsasora, Palestina aurrera! ibaitik itsasora, Palestina aurrera! ibaitik itsasora, Palestina aurrera! Palestina aurrera, Ibaitik itsasora! boikot, Boikot Israel! Boikot Israel! Boikot Israel! Boikot Israel! Boikot Israel! boikot, Israel! boikot, Israel! boikot, Israel! boikot. Palestina, askatu! Palestina, Askatu! Palestina! Askatu! Palestina! Askatu! Ongi etorri elkartasunaren banderakin heldu zareten ibiltarien. Gola Palestina! Plaza hontan
Gizatasuna eta elkartasunak badu bizitzeko tokia gugan. Prentsako titularrek eta bertsio ofizialek mundu hau deskribatuko balute, agerian litzake planeta hipokrita honi gaur egun darion ankerkeria eta miseria etikoa. Ongi etorri elkartasunaren banderakin heldu zaretenei. Gora Palestina! Gora Palestina! Gizatasuna eta elkartasuna galtzen ditugun momentuan, gizakiak izateri uzten diogu. Arrapari krudel eta bakartiak bihurtzen gara. Gure interes propioa bakarrik bilatzen dugunean, kausa kolektiboak galtzen dugu. Horrela nahi gaituzte haiek, elite politikoek eta multinazionalek, baina kausak ez zaizkio falta mundu honi, ez gure artean, ez da gure mugez haratago ere. Plaza hontan daude sumu itsasontziak. Plaza hontan gaude Espainiako itzulia gelditu dugunak. Plaza hontan daude munduan gertatzen ari diren protestak. Plaza hontan dago klase politiko europarrak ez duen duintasuna. Europako klase politikoaren jokabide patetikoaren aintzinean jartzen gara errateko ez gaituztela ordezkatzen. Israel hiltzaile, Europa laguntzaile! Israel hiltzaile! Europa laguntzaile! Hilabete gutxitan, errusiarrak kirol probetatik kanporatu zituzten, ekintza kulturaletatik. Errusiarekin zegoen harremana eten zuten, ensaladilla rusari ere izena aldatzeraino. Zer da desberdina orain, Israelekin? Akaso ez dela gerra bat? Genozidio bat dela? Nola izan daitezke hain hipokritak? Nora eramaten gaituzte estatu batuetako magnatek, aberatsek eta natok? Hauen aginduei kasu egiten dietenek izen eta bizenak dituzte. Eta interesak, interes miserableak. Erraten digute nazioarteko kontrola daudela, orekak, mendebaldeko baloreak, baizera, gezurra, gezur gehiago. Mendebaldeko eta Europako zibilizazioaren baloreak Gazan daude oraintxe. Diru gosea, segregazioa, hilketa eta lapurreta, hoiek dire haien baloreak. Eta haien aintzinean gu, gora Palestina! Izena bizenak dituzte ere, ezer gertatzen ez den bitartean, Israelekin negozioa egiten segitzen duten enpresen jabe. Nafarroan, hauek salatzera etorri da Ibaitik itsasora martxa. Okupazioarekin eta genozidio sionistarik kolaboratzen duten Euskal Herriko enpresak biztaratzera, lotsaraztera. Bardeetan, Israelgo armadarekin elkarlanean dabilen NATOko aire indarrek bombardaketa saioak egiten dituzte. Non daude kongozanteak? Kafek, Kastejonen, Artikan eta Irunen dituen lantegiak eta bulegoak. Enpresa hori tranbia lineak eraikitzen ari da, Jerusalengo ekialde palestinarra irensten laguntzeko. M. Torres fabrika, Israelgo armadari teknologia saltzen dion fabrika. Osasunbidea, Nafarroako erakunde publikoa, ekonomia sionistearen alde egiten duena, Teba enpresa israeldarraren sendagaia erosiz. Zararen denda nagusia Iruñen, lurralde palestinarretako legez kanpoko okupazioan inbertitzen duen multinazional espainiarra. Eta Carrefour, Frantziako multinazionala, legez kanpoko kolonietan negozioak dituena lurralde okupatuan. Eta Gazan genozidioa egiten duten soldaduei janaria oparitzen diena. Enpresa eta erakunde hauei erraten diogu, aski da, mugitu fitxa. Boikot Israel, Palestina aurrera! Gazan, bitartean, biztanleria Gazako azaleraren 14% konfinaturik dago. Gogoratuko dugu Gazak baztango azalera berdina duela, 360 kilometro karratu. 2 janari banaketa puntu daude. Duela 3 urte, 2 milioi biztanle zituen populazio baterako. 2 janari banaketa puntu bakarrik.
Janari puntu hauek, Gaza Humanitarian Foundationek, Israelgo armadak sortu duen erakunde batek kudeatzen ditu. Janari puntu hauek beraz, ez ditu nazio batuetako erakundeak kontrolatzen, edo gobernuz kanpoko erakunde batek kudeatzen. Armada batek kontrolatzen ditu, armada batek dituen helburuetarako. Min egiten digu Palestinak, Israel urrunegi ganda, ez soilik klase politikoa, bere gizartea ere bai. Israelek Gazako jendartea suntsitu du. Suntsitu ditu eraikin publikoak eta etxeak. Hil ditu irakasleak, abeslariak, kirolariak hil ditu. Hil ditu musikariak eta medikuak, kazetariak eta kulturgileak, ikerlariak, bolondresak hil ditu. Hil ditu umeak, aurrak eta xaharrak. Herrietan nabarmentzen zen hori, jendarte zibilari eusten zioten hoiek hil ditu. Eta familia osoak eta lagunak ere bai, gu bezalakoak diren familiak eta lagunak. Eta dena telebisatua, eta zuzenean. Eta orain, ahulenak ere gozez hilko ditu. Baina palestinarrek badute kemena, eta badute erresistentzia bat. Sekula itzaliko ez dutena. Alde batean okupatzailea dago, bertze aldean erresistentzia, erdiko bideak aspaldi ito zituen sionismoak. Palestinako Abu Ali Mustafa, Izedin Al-Qassam, Al-Quds eta Al-Aqsako martiren brigadak, Yemengo Ansarola ausartak, Libanoko Hezbollah, Irakeko Kataer Hezbollah eta okupazio sadikoa pairatzen duten herritar bakoitzarengatik. Etxi ez duten mediku, irakasle eta herrigintzaren gurpilean bizirauten dutenei. Iritsi daiela plaza hontatik erresistentziari aitortza. Gora erresistentzia! Ego Afrikan, 60. hamarkadan sortu ziren segregazioaren kontrako talde antolatuak. Orduan, inor gutxi pentsatzen zuen apartheida gainbera etorriko zela, baina 30 urte iraun bazuen ere, mobilizazioa, protesta eta boikotaren bitartez gainbera etorri zen. India, inglesen kolonia izateari uzteko bezperan zenean, 1958an, mugimendu hinduaren ordezkari ikoniko bati galdera batekin zioten. Kazetari bati galdera batekin zion. Zer iduritzen zaizu mendebaldeko zibilizazioa? Zer iduritzen zaizu zibilizazio okzidentala? Ideia ona iduritzen zait, erantzun zion. Hori, plaza hontan gaudenen ardura eta kausa kolektiboa da, ez bertze inorena. 21. mendeko faxismoari aurpegira begiratuz, Aroztegiko auziaren aintzinean antolatuz, erdiz bizirik mantentzeko multinazionalen eta haien morroien aintzinean agertuz, eta gure eguneroko gauza kipietan eraginez, arima elikatzen dugu, gizaki bihurtzen garea. Gurea da garaipena. Gora Palestina! Gora Palestina! Ibaitik itsasora, Palestina aurrera!